orain urte batzuk argitaratu zuen Iñigok Nire minaren etxean izeneko liburua, sendagarri izan zitzaion idazketa hori, eta asko hitz egin du osasun mentalaz geroztik, baina gaur kapitulu bat ixtera dator. Gurekin da Iñigo Antxorregi. Aupa, Iñigo! Arratsaldeon, Iñigo! Aspaldiko! Ongi etorri! Nire minaren etxean, Iratxe, zuk ezagutzen duzu Iñigoren liburua? Bai, ezta? Ezagutzen duzu, ezta? Iñigo, hau zuretzat espazio segurua da, ezta? Hemen 11 elkarrezketa egindakoa zarazu. Bai. Oso rarua izatean hau dana, ontsa bertan, baina oso politere bai. Eta esan duzu, kapitulo bat iztea natorrela. Baina Julieta ez da nez lehenengo estena nintzen, ez dugu ezer aurratuko, guazen bizitzei buruz hitzetea eta minei askatasun pixkat ematea. Orduan kapituloren hasierara joango gara, Iñigo, ongi iruditzen baldin bazaizu. Ez dakienarentzat zer gertatu zitzaizun edo bizitzako une zail batean krak egin zenuen zuk ere, ezta? Nolatan noiz jabetu zinen, zure kasuan? Ba, jabetu zoritxarrez berandu. Ze egixe da, ni nemarkixen denbora bat oso estresaute, oso nekaute eta gogogabe zertako, eta nire burun zion fantasi bat, suizidixu zana, fantasi hori, eta ni amesten nun edo batzutan imaginatzen nun nire burue, bakotxien ijuela paretin kontra estanpatzen, eta betirako gauzak bukatzen ez da, eta momentu hortan, hoxe zan, jolas bat, pixkat mina harintzeko, edo... Baina bapatea, zure barneizketa hori kutsatzean nien, ez? Dano daukeun barneizketa hori, eta barneizketa horrek esatezunin, bai, hiltzaitez, hoxe da inlekezun gauzik honena, zeinok ez zaitu maite, ez dezu zertako balixo. Horro indik ez nintzen konturau, baina ja, suizidizue fantasi izetetik, idea sendo bat edo kasik ekintza bat izetea pasatzen nien, hor ja alarmanak biztu ziren bai. Eta barne elkarrizketa hori aipatu duzu, baina zure burutazion berri norbaiti ematen zenion momentu hortan, ezakit, familiko norbaiti edo adiskiden bati edo ahoskatzen zendun suizidioaren zera hori? Alarma hori piztu zanin, eta nila fantasitik ideara pasan nintzenin, orduan lortu nun lehenengo aldiz hitzek jartzia. Hau da, hauz esatie, ze pasatzen izan, ze idea nauzken. Eta, gero ja etorri zan, beste dana, mediku nahun, terapin hasi, medikamentuek, baina bai. Eta errudun sentitzea iritsi zinen gertatu zitzaizunagatik? Denbora zuen, eta zoritxarrez oindala gutxi arte errue bueltatzen zen. Bai, ze depresizure da gauz bat juniteana, baina bueltaure egin leikena, bueltau zen, alu hori, baina ez gaur egun ondo nago, eta errue zorionez, bazter batea lagadet, eta askoz harreman sanu dauket neure burukin bai. Sendatze bideo horretan, terapiaz gain eta laguntza profesionalaz gain, noski, zertan babestu zinen, Iñigo? Nik azkenin babes bezala nire frikismu edo hartu nun, ze azkenin ondo zaudenin, despejatzeko gauza berdituzun bezala, geizki zaudenin ze esanik ez. Orduan ni idazten saiatzen nintzen, naiz eta ez lortu ez ganorazkoik idaztie, irakurri bai asko, pelikulak, telesaiek, pandemixeto gauzan, orduan pixket danon ekintza bat zan, ez, ite genuna, PlayStationa, lagunekin, gutxikin, baina lagunekin itzein. Egunerokuen ukileizkion afizizuk, niretzat bote bat izan ziren, flotatzen mantentzeko. Eta nola ez, sorkuntzan eta idazketan bereziki, hortik jaiozelako Nire minaren etxean, zure liburua. Gaur egun begiratzen diozu liburuari eta ze sentitzen duzu? Poza. Bati bat pozaz. Nik liburu hau idazti erabaki nun bati bat, ni sentitzen nintzelako blokeaute mentalki guztiz. Sormena ez zan inundik inoa ageri, nintzen gai idea bat ez eukitzeko, ez garatzeko, eta alako baten esan nun, igual honi idatzi berdixot. Igual honi buruz idatzi berdet. Eta justu Maitanek programa honetan gomendauzin liburu bat irakurri nun, Angel Martinena,
Eta hor aurkitu nun, estilue, tonue, zein izen zaiken, eta martxan jarri nintzen. Eta batea blokeo hori desagertu nintzen, idazte prozesuen. Oso azkar idatzi zenuen gainera? Hilabeten. Eta erreakzioak ere ondoren azkar edo oso gogokoak iritsi ziren, ze oihartzun handia lortu zuen liburuak? Bai, bueno, hilabetena puntuala izan nahi dut, klaro, azkenin langabez izen zabenin errezo izetala, baina, bueno, hemen idazle asko daude eta baki prozesu batek normalea geixo irautu dula. Baina, bai, izen zen oso azkarra, bai idazketi eta bai erreakzioek. Asko laguntzezun baita ere ni korapilloak egiten nahi nintzela hemen ez, horrek emantzin neurire eskaparate bat. Eta erreakzio gizen die eta segitze izeten zoragarrisek. Jende askok idazte, behasen esperientzisek kontatzen, edo ezautze benan jendien bizipena kontatzen. Eta konektau arazin hau jende batekin, batzuk betireko gordeko jutenak, eta beste batzun presentzisek, neurire asko lagundu ditenak aurrea egiten. Blokeoa aipatu duzu. Normalean, pentsatzen dugu idaztea dela, ezakit, inspirazio idaztea ofizio bat da. Eta ikasten da gainerako ofizioa bezala. Zuk autoa konpontzen ikasteko sartu behar dituzu atzaparrak motor askotan. Orduan, zuk zure buruaz idatzi duzu. Gelditu zaizu gogoa, ez da idazten bakarrik nork bere burua islatua ikusteko. Baizik eta beste batzuen bizitza bizitzeko, gelditu zaizu olako zerbait egiteko, idazten dudan bitartean astronauta naiz, edo idazten dudan bitartean arrantzalea naiz. Bai, hombre, ni beti zen naiz pertsona bat, idaztetela beti sartzetut gino edo autoreferentzi batzuk, auto-omenaldi modun, igual oso narzisisti zengoa, baina beti jeten gauza da, eta nik uste urrengo gauzetan ere gaixe nahi edo nahi ez presente ongoala, ze liburue argitara ununetik honea gauza asko gertatu die, gauza batzuk barre asko inarazte ibe, ordu nik uste material hori aprobetxau berdetela nolabait, bai. Inigo, nire minaren etxean liburuaren azala ikusten ari gara, gela desordenatu bat ikusten da hor. Zure barrua nola dago orain, Inigo? Askoz ordenago, hori seguru. Nire barrue ontxe bertan dago oso ondo. Sentitzet pake bat neure burukin, aspaldi sentitzez nuna, hainaiz bizixe gozatzez nun bezala, edo behintzet aztuten eguen, hola gozauzik genik. Eta azkenin hori merdezu, ez? Ratxa hori aprobetxau, eta aurrea egin, da gozau. Eta kapitulua itxi, Inigo? Eta kapitulu itxi. Zer esan nahi duzu horrekin? Horrekin esan, pixket, korapilloak utzi nunin esaldi bat esan nun, eta esaldi hori zentzan, korapilloak askatziek ekarri du nire korapillo personala geixo estutzie. Ezta? Eta ezin izan neure buruei hori egin. Naiz eta zan lan bat oso polite, asko disfrutatzen nuna bai zuekin eta bai etortzekin elkarrezketa udanakin, baina utzi behar izan nun, ze mine ematen egin zen neure buruei. Gero berrera hortze bat izan nun, oindala urtebete pasada, eta asko zobeto naho, baina gertatzen zait bait ere, bati bat egun seinalauetan, suizidizun nazioarteko egune, osasun mentalana, elkarrizketa proposamenak iriste zaizkit. Eta oso ondo inde daude eta nik eskertzeit jut, baina uste ja nik errelegu emateko ordue iritsi dela, testigantza asko berrisek eta oso onak daude, eta nik uste ja ez dela elkarrizketa geixo eman nahi gai honi buruz, gaixe beti irtengoa, baina esperski gai honi buruz ez dut eman nahi, ze esan duzten bezala kapitulo hori izti berdet, bati bat, bai bizisen eta bai literaturan dauzketelako kapitulo berri geixo idazteko eta bizitzeko, eta hortara nuen. Ona, Inigo, zoragarri. Ez dago, beto bukatzerik. Ez, zoragarri, eskerrik asko elkarrizketa hau ematea. Nola ez?